Mikel gurea, gorde, gorde, Euskal Herria. Gorde, gorde, Euskal Herria. Euskita guztiak egoen da. Ora pro nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Sante Michael, ora pro nobis, Santa nobis, Santa Virgo Virginum, ora pro nobis, Mater Christi, ora pro nobis, gurea, gorde, gorde, Euskal Herria. Goazen Euskaldunak, Mikel aingerua bizitatzera. Mikel gorde, Gorde, Euskal Herria, alguna. Mikel aingerua. Mikel gurea, gorde, Euskal Herria. Hola, hola, sí, bat. Tronutza, me guazen. Nobis, Virgo Potens, ora pro nobis, Virgo Clemens, ora pro nobis, Virgo Fidelis, ora pro nobis, ora pro nobis, ora pro nobis, ora pro nobis, la matutina, ora pro nobis, infirmorum, ora pro nobis,
Bedeinkapenak gure haziendak, bedeinkatuko ditugu gure etxeak, gure familiak. Lehendabizi, ekialdera. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesucristoen evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zure jauna, Jesus txalupan sartu zen, eta ikasleak jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan, ur palaztek txalupa estaltzeraino. Bera berriz zegoen, ikasleak beraren gana jatu zen eta zeratzen ezanek. Salbaga ipatu jauna, galduak gara. Gauzek ordun, zeren beldur zarete, siniste gutxikook, eta jaikita aizeari eta itxasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen, eta gizon haiek harriturik onela zioten. Nor dugu hau, aizeak eta itxasoak ere hobitzen baitiote. Jaunak esana. eskerra zure jauna. Hegoalderantz, Jesucristoen evangelioa, San Marcosen liburutik. Aintza zure jauna, Aldi hartan, Jesusek esan zien, Jainkoaren erreinua lurrean hasi ereiten duen gizonean zekoa da. Gizona lo dago gabaz, eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen da, eta azten doa. Eta gizonak ez daki nola, bere ematen du lurrak uzta, lehenengo lastoa, gero burua, eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea presagonean, igitaia erazten zaio helduak baita ude gariak. Jaunak esana. eskerra zure jauna. Jesucristoen evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zure jauna, Orduan, Jesuek parabola hau esan zien, zuetako batek, 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99 larrean utzita, galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei, tauzokoei, deizkuta esaten die, poztu zaitezte nirekin, aurkitu dut galdu zitzaidan argia, haranik esan, poz handiago izango da zeruan, bihotz berritzen den bekatari baktar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 99 zintzuegatik baino. Jaunak esana. eskerra zure jauna. Kristoen evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zure jauna, Esan zien, ni naiz egiazko matxondoa, eta nire aita da maaztilaria, nire fruiturik ematen ez duen aiena, moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan, eta ni zuengan, haienak ez dezake berez fruiturik eman, matxondoan ez badago, ez batzuek ere, nigan ez bazaudete. Jaunak esana. eskerra zure jauna. Kapen otoitza ondaz biturriakaren jainko jauna palki eskatzen dizugu gure lurrak, eta lanak emankorrak izan daitezela, eta zure doainez poztuta, gure gorezpena beti abez dezagula. Jesucristoren bitartez, Amen. bedeinka dizala jangoiko aita guztiunak, etxeak, familiak eta lurrak aitaren eta semearen eta Espiritu Santoren izenean. Amen. Eta diru balin bau bakarren batek horre hongo nahi zen. Eta orain, musu bat manen badizu. Agur Mikel Aingeru agintaria handia, izan bedi tronutzat alarmendia.
bakarrik aidekin, gure zikiztena, ere bat joan, gure gozoienan, Mikel aingeru agintaria ondia, izan bedi tronutzat aralar mendia. Zoaz aresotik aingeru santua, zerua iristeko emaiguzu eskua. Agur Mikel aingeru agintaria ondia, izan beti tronutzat aralar mendia.